Bai, bat, bi, hiru, sartzen da? Zuek esango jaz, Oso ondo, listo ba. Torre balima gaude, hasingo gara, egunon guztioi. Oporraldi honen amaieran, ja, berriro ere martxa hartzeko propositoarekin, ez da lortuko dugun, gorkoan, baina, bueno, nola nahi ere, ongietorria gaurko komunikazioentara. Gogan izango duzu nola aurrekontu proiektuaren azalpen egin genuenean, esaten genizuen, bageneukala ekonomiaren krisiari aurre egiteko plan baten xehetasunaren horren beharra, plan hori zehaztu egin behar genuela, prozesu hori zegoela martxan, eta oraingoan, gaurkoan aurkeztuko duzu ja prozesu hori burututa eta ja datuak zehaztuta. Beraz, izango litzateke pixka bat aurrekontuaren prozesu guztiaren azken kapitulu baten azalpena. Hori faltatzen zaigun, eta gainera horrekin pixka bat enfoke orokorra landu nahi dugu, ekonomia indartuz planaren aurkezpena egingo dugu gaurkoan, eta hori izango litzateke Gipuzkoako ekonomia ehuna eraldatu eta babesteko plana, ikusirik bageneukala sustapen ekonomikoan ikuspegitik enfoke bat, zehaztu beharrekoa, baina ikusirik baita ere aurrekontuan eta gure jardueran beste zutabe oso importante batzu dauzkagula baita ere ekonomia indartzeko. Beraz, gure helburua izango da zehaztasun horita esartzea eta baita ere ikuspegi orokorra ematea. Nere enfokeak gehiago bigarrengoari helduko dio ikuspegi orokor horri, eta Javier Larrañaga beak sustapen ekonomikoaren ikuspegitik, baina beste arlo batzuetan baita ere, zehaztasun gehiago honetan sartzeko ardura hartuko du. Nik esan, gure partetik behintzat garbi daukagula funtsezkoa dala arlo horretan instituzionalki enfoke koherente bat eta ambizioso bat ematea. Bere momentuan, iazko politika orokorreko osoko bilkuran ja esaten genuela, nire hitzaldian aipatzen nuen, 2021 baterako aurrikuspena egiten genuela, hilabete oso zaila zazutzela 2021 batean, eta aurrikuspen hori bete eginda. Naiz eta badauzkagun argitasun izpi batzuk orain batipat txertoaren eskutik, baina ez dugu goztu ez da ere pandemiaren erdi-erdian gaudela, eta oraindik ere pasadan aste osoko datuak bereziki Gipuzkoan oso txarra direla. Beraz, errealitate hori oso gertutik jarraituz, baina ikusirik baita ere, pixkanaka txertoaren eraginez gainditzen joango garela, alde batetik krisi sanitarioa, sozio-sanitarioa esango nuke, eta gero baita ere horrek berarekin dakarren krisi ekonomikoa. Ez dugu ahaztu behar, une honetan martxoko datuak, aurtengo martxoko datuak dira, dauzkagula 34.574 persona langabezian, Gipuzkoan, erten dauzkagula 12.211 persona, eta barneko produktu gordinaren jetxiera iazkoan 9,3% izan zela. Eraz, datu horiek erakusten dute, jarduera industriala, beste batzuk daude, erakusten dutena gure ekonomiak izan duen gainbehera COVID-19 ondorioz. Ikusirik oso egoera zaila daukagula eta hurrengo hilabetetan ere izango dugula, horregatik jartzen dugu plan berezi bat martxan. Hori da enfoke orokorra. Guk uste dugu, bai enplegua eta baita ere pixkat berpizte ekonomikoa direla dauzkagun helburu eta pixka bat egin behar nagusiak. Horiek dira plan honen helburu nagusiak. Ez du gaztu behar ez da ere, leheno aipatzen nuen bezala, departamentu diferenten desberdinen arteko elkarlanaren frutu dela baita ere plan hau. Eta enfokeak eta zutabeak diferentea dira. Izan liteke sustapen ekonomikoa, izan liteke arlo fiskala, izan daitezke baita ere bide azpiegituretan nagusiki inbertsioak, baina ez bakarrik hori, baita ere proiektu estrategikoetan egin behar ditugunak, hor inbertsio eta enfoke antizikliko oso importantea daukagu, kulturari propio eman behar diogun babesa, edo baita ere lan eta gizarte intsertzioan egingo dugun esfortzua elkarrekin lanaren eskutik nagusiki. Zutabe guzti horiek ekartzen dutena da, 95 milioiko inbertsioa denera, foru aldundionena, zuzenean krisiarei aurre egiteko dauzkagun neurriek
biltza dituzte 66 milioi, eta gero baita ere, oinarrizkoa diren, zutabe nagusiak diren, beste hainbat arlotan 29, ez? Denera, esaten nuen bezala 95 milioi, eta horiek zehaztuko ditu Jabik zehazmehatz. Bueno, guk esaten genuen bezala guretzako eta gure aurreko legealditik, gure mezu politiko nagusia eta pandemia egoera batean, nagusiki gure helburu nagusia eta funtsezkoa da kohesioari eustea gure gizartean. Kohesioari eustea, ikuspegi antizikliko batek nahi dio eutsi gure ehun industrialari eta gure lehiakortasun ekonomikoari, justu nahi dugulago barkatu gizarte berdinago bat. Eta gure industriak eta gure enpresak eta gure ekonomiak izugarrizko ekarpena egiten diolako gizarte kohesioari. Beraz, ez dugu ahaztu behar gure lehiakortasun ekonomikoak eragin sozial zuzena daukala. Eta bi zutabe horiek, bi perspektiba horiek ez ditugu sekula ahazten, da horregatik da horren importantea, baita ere arlo sozialetik gure lehiakortasun ekonomikoari eustea. Beraz, gure enfokea, une honetan estrategia da, gure ehun ekonomikoa eta gure lehiakortasun ekonomikoa berpiztea eta suspertzea. Eta enfokea, plan guzti honena da, susperraldi ekonomiko bat martxan jartzearena. Hori da, funtsezkoa estrategia ikuspegitik. Ez dugu ahaztu beharla ere, egoera larrian dauden sektorei ere babesa ematen diogula. Beraz, hor ere, pymean, autonomoei ematen diogun babesa egoera latz honetan importantea da. Gero, esan baita ere, lehen aipatzen nuen ez, ze sektore nagusia dauzkagu hor kinka larrien une honetan. Guztiak ezagutzen ditugu, ostalaritza, merkataritza, turismoa, lehen sektorea. Hor, badaude sektore batzuk, lehenagotik ere, egoera zailean zeudenak batzuk, eta krisi ekonomiko honekin, pandemiarekin, larriago daudenak, hoiei ematea, inbertsioa sustatzea da baita ere gure helburutako bat, fiskalidade ikuspegitik babestea prozesu guzti hori, eta esaten nuen bezala, lan eta sozial intsertzio arlo hori ekarrekin lanearen bidez bultzatzea. Guk nahi duguna da, eta amaitzera noa euskeraz, nagusiki nahi duguna da gizarteari laguntzea eta sare ekonomikoari, sozioekonomikoari laguntzea transizio honetan. 2021 batean transizioa biziko dugu, susperraldi ekonomiko bat espero dugu, pixkanaka, eta gu nahi duguna da, ahalegin horretan lagungarri izan gizarteari. Eta gizartearekin egin ditugun gainera izan ditugun hartu emanetan gauzatzen eta zehazten joan diren neurria dira. Beti esaten dut, oso importantea da martxan jartzen dana, egiten diren pausoak eta hartzen diren erabakiak eta neurriak. Hori importantea da, baina nola egiten den ere oso importantea da. Eta kasu honetan hartzen ditugun neurriek beti izan dute aurretik prozesu bat sektorearekin harremana izateko eta hori zehazten joateko. Eta hori da pixkat gaurko gure helburu nagusia. Guk jarraitzea gure sare ekonomikoa indartzeko ekarlan horretan. Simplemente subrayar el hecho de que este plan de apoyo y transformación del tejido económico del territorio de Guipúzcoa, con un monto total de 95 millones de euros, es un plan ambicioso que está enfocado de un modo muy importante dirigido a apoyar a los sectores que peor lo están pasando en este momento. Estamos hablando de la hostelería, del ámbito del comercio, del ámbito del turismo. Bueno, todos esos sectores que son los principales damnificados de las consecuencias socioeconómicas de la pandemia reciben el apoyo de la Diputación Foral de Guipúzcoa desde diferentes enfoques que luego llevaremos ya a la definición más concreta. Pero en todo caso, junto con ese enfoque de choque en contra de las consecuencias más duras de la pandemia, tenemos también una perspectiva mirando al medio y largo plazo. Somos muy conscientes de que en este momento abordamos una fase de reactivación de la economía y del ámbito socioeconómico del territorio de Guipúzcoa. Con la vacuna, poco a poco estamos viendo la luz al final del túnel, también desde la perspectiva socioeconómica. Y eso nos lleva a que la visión de este plan esté dirigido sobre todo a impulsar la reactivación de la economía del territorio, impulsar la actividad económica, la competitividad de nuestras empresas y también, evidentemente, el impulso del empleo. Esos son los objetivos fundamentales y vemos, además, observamos que el territorio
poco a poco está dando pasos para poner en marcha esa reactivación. Consideramos que el enfoque en este momento en gran parte del tejido socioeconómico del territorio es el de abordar el futuro con ambición, con esperanza, y nosotros queremos una Diputación Foral de Gipuzkoa que acompañe ese esfuerzo. Eta hori da pizkan nire enfokea, eta hortik aurrera, Javi. Osondo, eskerrik asko, egunon danoi, eta eskerrak etorri zaten hoi, eta pantailaz bestalde gurekin zaudeten hoi. Pixkat, diputatu nagusiek estruktura azaldu du, eta ni jungo naiz pixkat xetasun eta geisten eskema horren barruen. Ondo esan duen bezala, bukaeran 3 ataleko eskema bat daukegu, oraina lantzen deuna, hau da, inpakto edo eragin gehiena izan deben sektoretan oinarrituta, bilarkue lantzen deuna, gure sare ekonomikoek bere lehiakortasune mantentzeko, eta hor einduna da babestu gure aurrekontue, babestu gure neurri estrukturalak, eta 3. pauso izango litzateke, 3. atala izango litzateke, etorkizuneko gipuzkoentzako prestatu, landu, lantzen aigean proiektu estrategikoak. Beraz, lehenengo atalakin sartuta, hau da, gaur eguneko atalakin, gaur eguneko neurri kojunturaletan, hemen 3 atal dauzkegu. Izane, guk 2 tresna nagusi ditugu. Alde batetik aurrekontu daukagu eta bestaldetik fiskalidadia daukagu. Eta aurrekontu barruan dauzkegu alde batetik ohiko diru laguntzak, ohiko laguntza estrukturak eta ezohiko laguntza estrukturak. Hau da, orain COVID-19 honeatik aktibatu ditugunak. Eta bestaldetik aurrekontutik dauzkegu baita ere inbertsioek. Beraz, aurrekontutik, diru laguntzak eta inbertsioek. Eta, bigarrengo palanka izango litzateke, fiskalidadia. Hor dauzketzue, guztira 76 milioitan baloratzen ditugu, egile da laguntza fiskaletan, seguruna, 28 baino, desente egile izan lizkela, baina hemen garrantzitsuena estrukturak dira. Beraz, lehenengo 12,5 milioietan, COVID-19ek gehien kaltetu ditun sektore eta personantzako, hoien estruktura, hoien xehetasuna izango litzateke lehenengo personatan, behaien personak behar dituen beharrak eta momentu honek eragin dizkioen beharretan laguntzeko 4 milioi jarri ditugu. Bereziki, hemen dauzkegu 2 atal, alde batetiken, ertek kaltetutako eta langabezi egoeran dauden personen birkualifikazioa lantzeko, hor 1 milioi bat izango dugu, eta bestaldetik, diputatu nagusiak aipatu duia, elkarrekin programan beste 3 milioi jarri ditugu, behar berezietan geratzen dien personai laguntzeko. Egoera hau dalata. Beraz, personen atalien guztira 4 milioi ditugu. Beste sektore bat oso kaltetu izan dena, egoera honegatik, turismoko sektori izan dugu. Eta turismoko sektorien 1,6 milioi bideratuko ditugu, eta bideratuko ditugu sektore hori osatzen deben aktore ezberdineta. Bai agroturismo edo landa etxeta, bai bidai agentzita, turismo aktibue lantzen deben agenteta, gidak eta zerbitzu turistikoek, orokortasun baten sektori osatzen deben agente guztieta 1,6 milioi laguntza bideratuko ditugu. Merkataritza izan dugu, beste sektore bat baita ere, bereziki mindutako izan dena gaur eguneko egoera honegatik. Hemen 1,9 milioi jarriko ditugu, eta lehen diputatu nagusiek esan duen bezala, kasu haue danetan, beakin, hau da, eragileekin eta sektorekin hitz egin eta entzundakoen arabera ezarri ditugun estrukturak izan dira. Orduan, merkataritzan eta ostalaritzan ikusten dituzue 1,9 milioi bakoitzantzat, 1,9 merkataritzantzat, 1,9 ostalaritzantzat, eta hemen bereziki fokue jarriko dugu baloreantziko zerbitzutan. Hau da, behaien beharrak eta behaien kompetitibidade lehiakortasun hortan beharrezko dituzten inbertsio, zerbitzu, asesoramendu, hor zentrauko gea, bereziki, ze kontziente gehalako, beharrezko dituztela behaien lehiakortasuna mantentzeko, gaur egun bizi ditugun eraldaketa ezberdinen aurrien,
Baina egoeragatik eta momentuagatik ez daukegela momentu honetan muskulo nahiko hortan inbertitzeko, horta destinatzeko, baizik eta behaien behar finantzierodanak biziraupenea destinatzen dituela. Beraz, gu zentrauko gea, behaien lehiakortasun hori eta behaien kalidadezko behar horiek asetzen. Eta artisautzane, hor 150.000 euro jarriko ditugu, ze horre beharrak dituzte dudai gabe, impacto desente izan debelako. Lehen sektoriene 1.000.000 bat jarriko deu, haige hitzaiten demora osuen 2021eko laguntzai buruz. Eta kultura eta kirolene 2 milioi izango diren diputatu nagusiek esan duen bezala. Guztira 12,5 milioi. Baina lehen esaten zen bezala, hau da, egingo deuna, baina zer egingo deun definitze bezain importante da nola egingo deun. Eta nola egite hortan, printzipio batzuk oso garbi ditugu. Alde batetik, oso garbi daukaguna da, proiektu bideragarriek izan behar dela. Eta ez da beti erraza, klasifikazio hori ite, baina garbi izan behar duguna da, proiektu bideragarritan jarri behar ditugula gure esfortzuek. Eta gure atal guzti hauek. Beraz, proiektu bideragarriek izan behar debe, esan detan bezala, eraldaketa prozesoi aurreiteko, balore antzizko laguntza, balore antzizko gaitasunak gehitu nahi dizko, eta baitare, hirugarren printzipio bezala oso kontziente gea eta denbora asko aiga dedikatzen horta, oso azkar bideratu behar ditugu laguntza hauek. Eta horreke bere biziko zailtasunak eta bere biziko erronka jartzen dugu. Ze egoera hontan, beti da garrantzitsue, baina bereziki egoera hontan, dauke bere biziko garrantzile laguntza horiek azkar iristie. Eta hortako, ogasunekin, hau da, gure plataforma teknologikoen oinarrituko gea eta ogasunien oinarrituko gea, laguntza horiek azkar bideratzeko. Bai, onuradunak identifikatzeko eta baitare laguntza horiek bideratzeko. Beraz, hau izango litzateke, persona eta sektore kaltetuenei zuzendutako lehenengo atala. Bigarrengo atala, eta hauetan ja xehetasun gutxiotan sartuko naiz, daukeu bide azpiegiturena. Eta hemen, lehiakortasun bezala, lurralde lehiakortasun bezala, oso garrantzitsua da baita ere. Ze bukaeran, guretzako konektagarritasun hori, lurralde bezala, bukaeran gure ehun ekonomiko eta gure enpresen lehiakortasun bihurtzen delako. Era bertan, mugikortasuna, oda bai Europakin eta bai lurralde ezberdinakin, dudai gabe zerbitzu hobi ematie ahalbidetzen digu, ekonomisare bezala, eta dudaik ez dago, inbertsio publikoe baitare momentu hontan eta bizidon egoera hontan, enpleguen ikuspuntutik konsolidazioko balore bat dela. Beraz, bide azpiegituretan 2021 bereziki esfortzu garrantzitsu bat egingo dugu 25,5 milioekin. Eta hirugarren atala, aipatzen nuna lehen baitare, hiru atal horietan, koiunturalki neurri hiru atal horietan, izango litzateke fiskalidadiena. Eta fiskalidadienare, ez naiz detaile askotan sartuko, 28 milioitan baloratu dau, nik uste dut desente gehiago izango diela, baina baitare printzipio iguala dituzte. Hau da, gehien kaltetutako sektore eta personata zuzenduta daude, ehun ekonomikoen eraldaketa bultzatzen du baitare, hau da, nahi deuna da, ekonomi lehiakor bat izaten jarraitzie egoera hau pasa eta gero, eta bai enpresa txiki eta ertainen eta mikroenpresen ekintzailetza eta berrikuntza sustatzeko helburu dauke baitare neurri fiskal horiek. Beraz, hiru atal horiek batzen dituzte 76 milioi guztira, eta izango lizke gaurko egoera, gaurko momentue, gaurko koiunturai aurre egiteko neurriek. Bigarrengo atal bezala, 29 milioikin esan dugu babestu deula gure ohiko aurrekontue. Babestu ditugula gure neurri estrukturalak. Eta hori ere ez da gutxi.
Bukaeran, azkenengo urtetan gure etxeko lanak egin ditugu eta honek ahalbidetu digu aurreko urtien izan genitun akordioei esker zorpetze maila bat eta zorpetze maila honekin gure gaitasun finantziero guztiek aprobetxatzen ari gea egoera honi aurre egiteko eta etorkizuneko apostu egiteko. Eta bigarrengo atal honekin egin deuna da 29 milioi, hau da gure sustapen ekonomiko, berrikuntza, turismo eta lehen sektoreko departamentuko aurrekontue zaindu eta blindatu egin dugu. Hau, berebiziko garrantzia dauke, hemengo neurri asko die jarraipeneko neurriek. Hau da, ikerketa eta garapena, berrikuntzako gauzak, sustapen ekonomikoek, die geratu ezin dien neurriek. Eta hemen, dauzko alde batetik, jarduera ekonomikoei bultza daiteko, talentue, lehiakortasune, ekintzailetza, langileen partaidetza edo lurralde kohesioek lantzeko partidak. Berrikuntza ikuspuntutik, ikerketa, garapena eta berrikuntzako laguntzak, nazioartekotze edo internazionalizazioko laguntzak, eta momentu honetan Smart Mobility baita ere, apustu berezi bat egin dugu, hau gure dakizuen bezala, mobil izeneko gure proiektu estrategikoekin lotura daukana, eta bestalde, eraldaketa digitalan inguruene apustu berezi bat egiten nahi gea, Industria 4.0, zibersegurtasuna, Industria 4.0 eta zibersegurtasuna gure enpresa txiki eta ertaineta zabaltzeko. Eta bestalde, lehenengo sektorien, landa ingurunien, banda zabal ultraazkarra edatzeko gure proiektuekin aurrea jarraitu dugu baitare. Iruitzezakulako lurralde bezala gure lehiakortasun hori mantendu inber deula eta landa ingurunetan bizi dien biztanleentzako danok ditugun zerbitzu berdinak izan behar ditugula eta bermatu behar ditugula lurralde mailako kohesio hori mantentzeko. Beraz, 76 milioi neurri koiunturalak, 29 milioi gure ohiko aurrekontue, neurri erdi epeko neurri horiekin, eta hirugarren atala, eta hau ez die ezartzen 85 milioi horietan, ze bestela askoz gehiago joko litzateke, baina garrantzitsua da baita ere aipatzea etorkizuna eraikiz programan barruen martxan ditugun proiektu estrategikoek. Izane, gure aurrekontuen bermatu ditugu etorkizuna eraikiz barnien dauzkeun bai erreferentzizko zentru eta bai proiektu estrategikoen finantziazioa hurrengo urtetako. Asko entzun dugu, Next Generation Europako fonduen inguruen, hauetako proiektu asko, benetan fondo horietako oso ondo posizionatuta eta proiektu horien sailkapena behaien kalidadien arabera iten bada lehengo mailatan egongo die, baina ez gea zaion fondo horietatik zenbat etorriko dan edo ez dan etorriko. Baizik eta gure aurrekontutan dagoneko bermatuta daukeu proiektu hauen finantzaketa hurrengo urtetako. Hori bai, noski, gure ambizioa hortik haratago dihua. Eta Europako fondukin egingo gendukena da denbora erosi eta proiektu horiei beste maila bat eman. Baina proiektu horiek behaien bidea jarraitzen nahi die, proiektu horietan gure apustue sendue da eta gure aurrekontuen txertatuta daude. Hori bai, gure ustez, Europako fondotako dudai gabe betetze dituzte Europa jarri ditun kondizio denak. Ze helburukin? Europan helburue da Europa lehiakor bat izatie hurrengo belaunalditako, eta gure helburue da exactamente iguala. Gure helburue da proiektu estrategiko hauek gure ekonomie diversifikatzea eta Gipuzkoa lehiakorrago bat eitie gure hurrengo belaunalditako. Guk beti esan izan dugu ekonomia indartsu bat behar deula gure gizarte maila mantentzeko. Guk gaur daukeu egoera, daukeu aurreko belaunaldiek egin zeben lanagatik.
guri tokatzezaku biharko belaunaldien lan haitie. Guri tokatzezaku biharko ekonomia sortzia. Eta gure ustez, proiektu estrategiko hauek eta referentzizko zentru hauek bide izango die ekonomi lehiakor bat eta lurralde Gipuzkoa lehiakor bat izateko beti ere, hasieratik esan izan dugun bezala, ezberdintasun gutxieneko lurralde izaten jarraituz. Eta honeaino izango litzateke pixkat xetasunak, oain igual labur erderaz egiten saiatuko naiz. Como decía el diputado general, el esquema que presentamos hoy es un esquema donde trabajamos la situación actual, una situación donde hay determinados sectores que se han visto impactados especialmente por el COVID-19. Por tanto, presentamos unas medidas coyunturales para hacer frente a las personas y a los sectores que han sido especialmente dañados por esta situación. Un segundo bloque donde decíamos que hemos blindado, que hemos defendido nuestro presupuesto, en el cual seguimos llevando a cabo las medidas de medio plazo para la competitividad de nuestro territorio, para la competitividad de nuestras empresas y, por tanto, de nuestra economía. Y un tercer apartado que no suma en esos 95 millones, que es nuestros proyectos estratégicos de futuro, nuestros proyectos estratégicos de etorkizuna eraikiz. En el primer apartado, donde sumamos 66 millones, tenemos tres aspectos, haciendo referencia a tres herramientas que tenemos. Por una parte, tenemos el presupuesto, donde tenemos las líneas de ayuda y las inversiones. En este caso hablamos de infraestructuras viarias. Y por otra parte hablamos de nuestras medidas fiscales, es decir, de nuestra competencia fiscal. 12,5 millones tenemos divididos a su vez y repartidos a su vez entre personas, 4 millones de euros, donde incluimos 3 millones de euros de nuestro programa Elkarrekin, 1,6 millones para turismo, 1,9 millones para comercio, otros 1,9 millones para hostelería, 150.000 euros para artesanía, 1 millón de euros para el primer sector y, como decía el diputado general también, 2 millones para cultura y deporte. Total, 12,5 millones de euros. A su vez, tenemos 25,5 millones de euros en el caso de infraestructuras viarias y 28 millones de euros en el caso de medidas fiscales, que me atrevo a decir que seguramente la inversión será superior. Medidas coyunturales, medidas a medio plazo, 29 millones de nuestro presupuesto de promoción económica, innovación y turismo junto con primer sector, y un tercer apartado de los proyectos estratégicos de etorkizuna eraikiz, que no suman en esos 95 millones, pero donde hemos identificado y donde estamos trabajando en los proyectos de futuro que entendemos harán de Guipúzcoa un territorio más competitivo y, por tanto, seguiremos trabajando hacia esa economía fuerte que necesitamos para salvaguardar nuestro nivel de bienestar social. Eskerrik asko, eta edozein gauza, edozein galdera izan ezkeo, zuen esku. Bai, batetik ekonomiaren ikuspuntutik, bestetik sozialki ere bai, ez dakit ze eragin aurre ikusten duzuen Gipuzkoa ixtera doan honetan, ze eragin izan lezaken, eta, bueno, Gipuzkoari eman nahi diozuen bultzada ekonomiko horretan eraginik izan lezaken itxiera berri honek, euskeraz da gazteleraz. Biok erantzuten baduzue, gustura. Nik uste dut azkenean, itxialdi honek, aurrikus liteken itxialdi honek, egoera bati erantzuten diola, eta egoera oso kezkagarria da. Une honetan datuak, hasieran esaten nuen bezala, okerrera joan dira azken egunetan, bereziki gaina gure lurraldean Gipuzkoan, eta orduan, une honetan datuak txarrera joaten direnean, lehentasun nagusia da pandemiari aurre egitea, eta hor,
hor zentratzea gure helburu nagusia. Beraz, jendeak eta gizarteak badaki ja dagoeneko ze tokatzen den, datuak okerrera joaten direnean, neurriak gogortu egiten dira. Eta horrela da, eta horrela izan behar du gainera. Horrek ondoria dauzkala gure gizartean, gure sare sozioekonomikoan biztan da baietz, baina jendeak badaki horrelakoetan osasuna jartzen dela lehenen mailan, ez. Eta esaten nuen bezala gainera, perspektiba pixka batekin jendeak badaki baita ere, hilabete gutxi falta direla, aurten bertan txertoak ja eragin zuzena edukiko duela. Guk hori ikusi dugu gure zaharren egoitzetan, zuzenean eta gizarte politiketan oraintxe ikusten ari gara. Eta gizuen bezala, txertatze prozesu hori oso aurreratua dago gure zerbitzu guztietan. Eta arlo horrek arnasa ematen digu, baina baita ere zorroztasuna. Ikusten dugu orain, esfortzu berezi bat egin behar dela, goruntz goatzelako azken egunetan oso modu nabarmenean. Eta orduan hori da pixka bat nire perspektiba. Y bueno, el enfoque, evidentemente, estamos atravesando un mal momento desde el punto de vista de los datos de la pandemia. Estos últimos días el crecimiento ha sido imparable prácticamente en el territorio de Guipúzcoa especialmente, y eso hace que en este momento lo prioritario sea, y deba ser además, pues endurecer las medidas que dificulten el contacto social, evidentemente para parar el incremento de los datos de la pandemia en Guipúzcoa. Eso tiene un impacto socioeconómico también evidente, pero somos muy conscientes que en este momento, y la sociedad en su conjunto tiene muy claro que se prioriza la salud. La presión hospitalaria en el territorio de Guipúzcoa es muy preocupante en estos días y esa es la principal prioridad. El sufrimiento que en este momento está acarreando la pandemia en nuestra sociedad, y esa es, desde luego, la tarea que tenemos, la prioritaria en este momento. Con la perspectiva, como decía, de que poco a poco estamos viendo además que la propagación, la extensión de la vacunación en nuestro territorio, nos da una esperanza a corto plazo y en los próximos meses de que la situación la vamos a superar entre todos y todas. Pero a corto plazo, evidentemente, el impacto socioeconómico va a ser importante. Y nosotros, como decíamos, estaremos muy cerca del sector para apoyarle en esta transición y para servir de ayuda en este momento difícil. Javi. Nik uste gauza gutxi gehiago gehitzeko. Esango nukena da, dudai gabe, ekonomien erritmue osasuna jarriko dula, eta momentu honetan osasunan erritmue dudai gabe txertaketak eta erantzunkidetasuna jarriko duela, ez? Orduan, gero inpaktu hori ekonomien ez da berdine, arlo ez berdinei diferente eragiten dio, batzui gehiago eragiten dio eta beste batzui gutxillo, baina egile da, orain arte, inpaktu gehiena izan deben sektoriei, luzatu itezako gela, ez? Olako egoeratan, behaien rekuperazio fase hori. Beraz, nik esango nukena da, importantie osasunena, importantie txertaketa prozesuek, importantie erantzukidetasuna. Decía que poco más que añadir en cuanto al impacto económico. Bueno, es verdad que dentro de la economía no impacta igual en todos los sectores, sin duda impacta más en aquellos que hasta ahora han sufrido más y alarga su recuperación. Al final, la recuperación de la economía vendrá marcada en buen sentido por la salud, y a su vez la salud vendrá marcada por la vacunación y por la corresponsabilidad entre todos. WhatsApp taldean ere sartu da galderari, pandemiaren evoluzioaren ingurukoak ziren batzuk, baina ulertzen daia erantzuna da dela, eta bigarrena Julio Díaz de Aldak egiten du Diario Baskotik, eta honakoa da galdera. Aclarar, por favor, qué actuaciones de las presentadas hoy son nuevas, desconocidas hasta ahora. Aclarar algo más las ayudas directas y saber si estas van a ser solo para empresas no en pérdidas y compatibles con las del Estado. Muchas gracias. Nik uste, saiatu naiz behintzat, ez? Lehen esan ditugun partida horietatik, alde batetik 12,5 milioi euro ditugu berriek bienak, eta laguntza ikuspuntutik eta gure, diru laguntza ikuspuntutik.
Inbertsio aldetik berri ditugu bide azpiegituranak, ze hor esfortzo berezi bat egiten dugu 2021 iruitzezakulako, palanka bat dielako, eta berriek die baita ere neurri fiskalak, ze dielako bereziki kojunturalak. Beraz, berriek die kojuntural bezala identifikatu ditugunak, eta gero, identifikatu ditugunak, epe ertaineko 29 milioi horiek, hau da, gure aurrekontua nolabait esaten genduna zaintzen deula edo blindatzen deula, ez? Iruitzezakulako importanti dela, epe luzeko politikatan saltoik ez zeotie, jarraipen bat ematien. Eta gero noski, etorkizuna eraikizeko proiektuentzako aurten sartu dugu finantziazio oso bat, behaien finantziaketa bermatzeko. Beraz, aldrebez esan da, ohiko izango litzateke hala identifikatu ditugun 29 horiek, eta berriek izango lizke beste dana. Decía que, tal y como identificaba en la exposición, hemos hablado de 66 millones como medidas coyunturales, 29 como continuidad de nuestro presupuesto y continuidad de las políticas de largo plazo, y que entendemos que es importante que no haya interrupciones, y luego están los proyectos estratégicos. Son nuevos los 66, en definitiva estamos hablando de 12,5 millones en ayudas, estamos hablando de 25,5 millones de inversiones que hemos acelerado y que hemos verdaderamente hecho una apuesta importante en infraestructuras viarias, porque entendemos que es una palanca en estos momentos, y la tercera parte, que sería nueva también, serían las medidas fiscales, que son coyunturales, que son ad hoc por la situación que vivimos, y que todos ellos, las tres, son del 2021. Los 29 millones serían lo que hemos defendido, lo que hemos blindado, y serían nuevos también toda la financiación correspondiente a los proyectos estratégicos de Etorkizuna Eraikiz, donde, como decía, hemos garantizado la financiación de los próximos años a la espera de la financiación que obtengamos de los fondos europeos. Oso ondo, besterik ez dolema gotugu? Bale, mila esker, guztioi.